Abuztuan izango da 4 urtez behin ospatzen den matematikarien nazioarteko kongresua. Mundu osoko matematikariak bilduko dira, matematikaren etorkizunaz aritzeko, eta han banatuko dira Fields dominak, matematikaren Nobel sarien pareko izan daitezkenak. Horretaz, eta matematikaren erronka berriez hitz egiten hasiko dugu gaurko saioa. Ongi etorri Teknopolisera. Hiru hilabete besterik ez, eta matematikarien nazioarteko kongresua izango da. Batez ere, Fields dominak banatzeagatik eginda ezaguna kongresua. Alegia, matematikaren Nobel sarien modukoak izan daitezkenak banatzeagatik. Eta aurten, lehendabiziko aldiz, Madrilen izango da, abuztuan. Halako ospakizuna datorkigunean, Enrique Zuazuarekin hitz egiteko aprobetxatu dugu. Eibartarra bera, baina Madrilgo Unibertsitate Autonomoan dihardu aspaldi, irakasle eta ikertzaile lanetan. Arratsalde on, Enrique. Arratsalde on. Ongi etorri gurera. Eskerrik asko. 4 urtez behin ospatzen den kongresua izanik, eta munduko bazter guztietatik etorriko badira matematikariak, benetan matematikarentzat garrantzitsuak diren gaiak tratatuko dituzuela, imaginatzen dut. Zertaz arituko zarete batez ere? Gizakiak egiten dituen gauza guztia bezala, 4 urte bakoitzero normala da, ez? Nolabait gauden unea aztertu eta aurrera begiratzea. Eta horretan jarduten gara kongresu horretan. Kongresu horrek baditu 20 arlo edo sesio desberdin, eta orduan hor arazo guztiak aztertuko dira, matematiko purotik aplikatuenetara eta baita be divulgazio eta arazo historiko eta hezkuntzari buruzkoak ere aztertuko dira. Pierre de Fermat, 17. mendeko matematikari frantses ezagunak, ez zion lan bakala utzi zientzia komunitateari. Angelu zuzeneko triangelu baten aldeak kalkulatzeko erabiltzen den Pitagorasen teorema klasikoa oinarri hartuta, alegia, X berbi gehi Y berbi berdin Z berbi, bere buruari galdetu zion ea ekuazio horrek edozein n zenbaki osotarako balio zuen. Fermatek ezetz pentsatu zuen eta idatzita utzi zuen enuntziatu hura ezin zela bete n bi baino handiagoa zen kasuetan. Alegia, karratu bat aldearen luzera osoa duten bi karratutan bana daitekeela, baina kubo bat ezin dela banatu ertzaren luzera osoa duten bi kubotan. Arazoa da, ez zuela esandakoaren frogapen matematikorik utzi. Itxuraz, teorema sinplea da, baina zenbaki guztientzat frogatzea benetan zaila gertatu da azkenean. Matematikariek mendeak eman dituzte frogapenaren atzetik, eta ezin, 3 mende eta erdi pasatu ziren Andrew Wiles Britainiarrak 1985ean lortu zuen arte. Orduan, izugarrizko oihartzuna izan zuen Wilesen lorpenak mundu osoko egunkarietan. Gutxitan gertatu da halakorik matematikan. Fermaten teorema argitzeak agerian utzi du zer konplexutasun maila duen egungo matematika puruak. Horren adierazle dira, 1000 urteko 7 problemak deitu direnak ere. Matematikariek orain arte frogatu ezin izan dituzten 7 enuntziatu dira. Frogatzen hain zailak izanik, matematikako Clay Institutuak $1.000.000 eskaini du problema horietako edozein argitzen duenarentzat. Egian matematikaz ezer gutxi dakigunok gehien hartzen gaituen kontua da, ze desberdintasun ikusten den matematika klasikoaren eta gaur egungo matematikaren artean, ezta? Matematikari klasikoak imaginatzen ditugu arbel baten aurrean kalkuloak eta egiten, urteak eta urteak kalkuloak egiten, eta matematikari modernoak ordenagailu oso potenten aurrean lan egiten. Ordenagailuak aldira benetan bien arteko aldea markatu duena. Ordenagailuak gaur egun badaukoz, ikerlari batek 1000 urteetan egin alduena minutu baten egiten du, ez? Konputo aldetik. Eta alde hortatik gauzak askoz aldatu dira, baina nik esango neuke gehiago kuantitatiboki, kualitatiboki baino. Abiaduran. Abiaduran, bai.
Baina azkenian, azken fina, ikerketaren azken ondorioak, helburuak eta planteamentua nahiko antzekoa dela esango neuke. Eta zein aplikazio ditu gaur egun matematika moderno horrek? Bai, oso galdera bitxia da, ez? Fizikari bati edo ingeniero bati, arkitekto bati inoiz ez zaio galdetzen zer, zuek egiten duzuena zertarako balio du, ez? Ostera matematikariei beti gauza bera galdetzen digute. Agian izango da matematika bera saiestu nahi dugulako, bildurra ematen digulako edo, ez? Baina egia da gaur egun betidanik matematika oso erabilia izan da, baina gaur egun are gehiago, ez? Adibidez, finantzien munduan, bankuen munduan, ez? Bankuek saltzen digute borrelako produktu konplexuak, esan ez amendik 10 urtera dirua ipini eta hortik erdia boltzan eta beste erdia letretan eta beste erdia ez dakiz zer, eta gero epea burutu baino lehen ateratzen badozu horrelako penalizazioa duzu, kalkulo horiek bankuak nola egiten ote ditu. Matematika erabili gabe egin aldira horrelako kalkuloak, noski ezetz. Azkenian matematika erabiltzen da gauza guztietarako, arlo guztietan, eta segun eta teknologia eta konplexutasuna handiago denean, matematika are gehiago behar da, ez? Horregatik matematika gaur egun dago biologiaren munduan, medikuntzaren munduan. Zer nolako tresnak erabiltzen ditu matematikak horrelako sistema konplexuak edo tratatzeko? Matematika betidanik erabili dituen tresna handiak izan dira, algebra, analisia, geometria. Tresnak nik esango nuke ez direla asko aldatu. Asko landu dira gaur egungo erronka berriei aurre egiteko, baina nik esango nuke tresnak ez direla asko aldatu. Zer gertatu da, azken 20 urteotan ordenagailuek izandako estandarekin, ez, bilakaerarekin, gaur egun tresna horiek erabili aldira askoz ere arinago eta sistematikoago baten, ez. Enrike, zuke unibertsitatean egiten duzun lana, besteak beste aeronautikan aplikatzen duzue. Zertan ari zarete? Bai, azken batian da, lehen esaten nuen bezala, Newtonen programa jarraitzea. Planeten igidura edo abioi baten igidura paperean jarri, formulen bidez, normalean ekuazio diferentzialak bihurtzen dira, eta zer nolako ondorioak etara nahi ditugu, nahi dugu adibidez esan, abioiaren, muturraren edo hegalaren forma pixka bat aldatuz, igual abioi hori seguruago izango da, egonkorragoa izango da, edo konsumo gutxiago izango du. Geometriaren bidez eta ekuazio diferentzialen bidez eta analisi numerikoaren bidez, hori egiteko gai izaten gara egoera nahiko konplexuetan. Gero zuek egiten dituzuen kalkuloiek esperimentalki konprobatzen alda egokienak benetan hori ideala? Hegazkinen kasuan bintzat. Bai, segun eta zer nolako aplikazioan zabiltzan, bai, ez? Aplikazio simpleak direnean, igual, besterik, muru akustiko horma bat eraikitzen ari bagara bakarrik, eta ez da horrelako oso garrantzizko aplikazioa ez denean, igual simulazioak zuzenean erabiltzen dira. Ostera, aeronautikaren munduan adibidez, simulazio numerikoak erabiltzen dira lehenengo olako aproksimazio bat bezala, ez? Baina noski abiorik ez da jartzen airean lehenengo froga esperimentalak egin baino lehen, ez? Momentu honetan zein da matematikak etorkizunera begira dituen erronka nagusiak? Beti esaten da, 20 lehenengo mende honetan, matematikarien lan gehiena, edo aplikazioari begira gutxienez izango dela biologiaren eta medikuntzaren arloan, ez? Badago hor oso gai poli bat problema inbertsuena deritzona, eta azken batian da kanpo neurriak erabili zer nola jakin aldugun gure gorputzaren barruan zer gertatzen ari den. Nanoteknologiak ekartzen ari den tresna berriak ere hor dagoz, eta hori modu aproposean erabiltzeko matematikak badauka, bai, zer esana. Nolabait teknologiaren edakuntzan matematikak beti daukaz
ez, egoera desberdin bi. Alde batetik aukera berriak eta beste alde batetik arazo berriak. Egunero ikustearen poderioz, askotan ahaztu egiten zaigu zer konplexuak diren gure inguruan gertatzen diren fenomeno asko. Pentsa zer gertatuko litzatekeen gure herri eta hirietan trafikoaren planifikazio egokia egingo ez balitz. Halakoetan, erreminta guztiz beharrezkoa izaten da matematika. Autoek daramaten abiadura, egiten duten ibilbidea, eta ibiltzen den automobil kopurua neurtuta besteak beste, sistema deskribatzen duen modelo matematikoa sor daiteke eta haren dinamika hobeto ulertu. Horrela planifikatzen dute non kokatu semaforoak eta seinaleak, horrez gain, aurrez jakin daiteke zer gertatuko den toki jakin batean auto-ilara handia sortuz gero. Antzeko zerbait gertatzen da aireko trafikoarekin, Estatu Batuetan bada automobilak jadanik iraganeko kontua direla uste duenik, eta aeroauto txikiak garatzen hasi dira. Horrek zeruan autobide virtualak eta lurrean mineire portu sare erraldoia sortzea behartuko ditu, eta horiek 2015erako prest egotea nahi dute. Oraingoz, eredu matematikoak erabiltzen ari dira, hori guztia planifikatzen lagunduko dien simulazioak egiteko. Tsunamiak ere izan dira 11 simulazioren helburu. Uinak ondo aztertuta, aurrez jakin ahal izango dugu nola jokatuko lukeen olatu erraldoiak. Eta garrantzitsuena, emergentzia plan eraginkorra implementatzeko dugun denbora kalkula dezakegu. Eta nola ez, artea bera ere baliatzen da matematikaz. Ikusi bestela nola simulatu duten zer mugimendu egingo lukeen dantzariaren hileak dantza urrats bakoitzean. Baina ezin ahaztu modelo matematikoak errealitatearen sinplifikazioa direla beti, eta zenbat eta predikzio zehatzagoa nahi izan, orduan eta modelo konplexuagoa beharko dugula. Zer nolako tresnak erabiltzen ditu matematikak horrelako sistema konplexuak edo tratatzeko? Bueno, matematika betidanik erabili dituen tresna handiak izan dira, algebra, analisia, geometria. Tresnak nik esango nuke ez direla asko aldatu. Asko landu dira gaur egungo erronka berriei aurre egiteko, baina nik esango nuke tresnak ez direla asko aldatu. Zer gertatu da, azken 20 urteotan ordenagailuek izandako estandarekin, bilakaerarekin, gaur egun tresna horiek erabili aldira askoz ere arinago eta sistematikoago baten, Enrike, zuke unibertsitatean egiten duzun lana, besteak beste aeronautikan aplikatzen duzue. Zertan ari zarete? Bai, azken batian da, lehen esaten nuen bezala, Newtonen programa jarraitzea. Planeten igidura edo abioi baten igidura paperean jarri, formulen bidez, normalean ekuazio diferentzialak bihurtzen dira, eta zer nolako ondorioak etara nahi ditugu, nahi dugu adibidez esan, abioiaren, muturraren, edo hegalaren forma pixka bat aldatuz, igual abioi hori seguruagoa izango da, egonkorragoa izango da, edo konsumo gutxiago izango du. Geometriaren bidez eta ekuazio diferentzialen bidez eta analisi numerikoaren bidez, hori egiteko gai izaten gara egoera nahiko konplexuetan. Gero zuek egiten dituzuen kalkuloiek esperimentalki konprobatzen alda egokienak benetan hori ideala. Hegazkinen kasuan mintzat. Bai, segun eta zer nolako aplikazioan zabiltzan, bai, ez? Aplikazio simpleak direnean, igual, besterik, muru akustiko horma bat eraikitzen ari bagara bakarrik, eta ez da horrelako oso garrantzizko aplikazioa ez denean, igual simulazioak zuzenean erabiltzen dira. Ostera, aeronautikaren munduan adibidez, simulazio numerikoak erabiltzen dira lehenengo olako aproksimazio bat bezala, baina noski abiorik ez da jartzen airean lehenengo froga esperimentalak egin baino lehen. Momentu honetan zein da matematikak etorkizunera begira dituen erronka nagusiak? Beti esaten da, 21. mende honetan, matematikarien lan gehiena, edo aplikazioari begira gutxienez izango dela biologiaren eta medikuntzaren arloan. Badago hor oso gai poli bat problema inbertsuena deritzona,
eta azken batian da kanpo neurriak erabili zer nola jakin aldugun gure gorputzaren barruan ze gertatzen ari den. Nanoteknologiak ekartzen ari den tresna berriak ere hor dagoz, eta hori modu aproposean erabiltzeko matematikak badauka, bai, zer esana. Nolabait teknologiaren edakuntzan matematikak beti daukaz egoera desberdin bi. Alde batetik aukera berriak eta beste alde batetik arazo berriak. Horregatik jentea galdetzen duenean, eta matematika ez da bukatu, ez dago ja borobilduta, ez dago itxita, ez. Egunero erantzun eta galdera berriak sortzen dira, eta horretarako gaur egungo teknologia horrek duen, teknologia duen bizitasun horrek oso estimulo garrantzizkoa da egunero, bai. Imaginatzen dut, abuztuan izangoan kongresu honetan, matematikarien nazioarteko kongresu honetan, hortaz hitz egingo duzuela. Eta zuk zer lan aurkeztuko duzu, zertaz hitz egingo duzu kongresu honetan? Nik hitz egingo dut kontrol eta optimizazioaren arloan. Ordenagailuen bidez, analisi numerikoaren bidez, benetako sistema batzuetan, adibidez aeronautikan azaltzen direnak, ero egituren elastikotasunean azaltzen diren, sistemak nola kontrola aldiran modu egonkor eta seguru baten. Eta horretan badago arazo importante bat. Deno dakigu gaur egun ordenagailua oso erabilgarria dela. Zeren eta errealitatea simulatzeko baliabide oso importantea delako, ez? Baina badaka beren arriskua ere. Ze ordenagailua deno dakigu baita, baina askotan ez da kontutan izaten, errealitate fiktizioak ere sortzeko balio duela. Nik beti ikasleri jartzen dieten adibidea beti da gauza bera, ez? Kafe tasa bat hartu, baltzada kafia, esnea bota, kutsarila gabaz, bueltak emon, eta kafitesnea sortzen dugu marroia, ez? Ostera, kutsarilari bueltak atzeraz emon eskero, ez da berriz esnea kafetik desnaztatzen, ez da? Ezin dira berriz ere fluiduak bereiztu. Ordea hori ordenagailu baten oso erraz gerta alda. Simulazio bat egiten duzu, ikusten dituzu fluiduak beti naztatzen, eta gero atzeran zematerakoan berriz desnaztatu egiten dira. Eta hori gerta alda. Metodologia matematikoak ez badira zuzen eraikitzen, baliteke baita benetakoak ez diren gauzak ikustea. Eta hori oso arriskutsua izan daiteke gero kontrol ero optimizazio metodologia baten, ez? Adibidez, abioi baten piloto automatikoa jartzen dugunean, ez? Eta orduan, matematikarien lana ez da bakarrik metodologiak sortu non errealitatea errepikatzeko gai direnak, baizik eta seguru egon baita errealitatea errepikatzean ez dugula sortzen beste horrelako errealitate fiktiziorik. Eta zein da kongresuan banatuko diren dominetan zure pronostikoa? Edo ez dakitik jakingo dezun, susmatu dezakezun zein sarituko duten, baina bai behintzat zea lor edo izango den saritua? Bueno, sariaren arauak nahiko bereziak dira, ez? Alde batetik sarituak izan behar dira 40 urtetik berakoak. Horrek esan nahi du benetan ez dela erreza, medaila hori lortzea, ze oso gaztetan egin behar den lan bat saritzen da, eta izan behar da bestalde benetan lan oso sakona eta importantea. Adibidez, denok ezagutzen dugun Fermaten teoremaren ebazpena, Andrew Walesek ez zuen Fields medaila izan. Ze burutu zuenean, ez dakit urte bategatik edo zarregia zen. Okerrez banago, sarien araua dira, 4 medaila izan aldira, gutxienez 2, gehienez 4. Aurrekoan, duela 4 urte, 2 bakarrik ez ziren izan. Hori asko eztabaidatua izan zen matematikarien artean, Txinako kongresuan Beijingen, ez? Ze, klaro, matematikariak esaten genduen, 4 urte lan egin, horren beste matematikari mundu artean, eta 4ek ez izatea, medaila hori izateko aukera benetan tristia topatu genuen.
Zorrotzak zarete matematikariak. Hori da, oso zorrotza gara, gehienetan, gehiegi, gure burua aztertzerakoan, horrek frogatzen duen bezala. Orduan, nik espero dut, lehen erantzuteko, zure galderari erantzuteko, aurten 4 izango direla, hori espero dut, seguru oso maila altuan izango direla, 4 urte hauetan oso lan bikainak izango dira, orain izenak zeintzuk izango dira, oso zaila da esatea. Bueno, gutxi gora bera bat argi dago, Terence Tao esaten da beti, seguru moduan ematen da, hala ere ez da segurua, seguru izango da bakarrik publiko egiten danean. Terence Tao da UCLA, Los Angelesen lan egiten duen matematikari oso gaztea, 30 urtekoa edo, eta benetan lan bikainak egin ditu arlo desberdinetan, zenbakien teoria, analisi harmonikoan, zenbakizko analizian, eta nik uste dut denok ematen dugula segurutzat moduan, Terencek hoietariko bat izango duela. Beste 3 ez dakitz. Eta ez dakitz ez da gure inguruan izango den, holan medailarik edo danak urrunetik etorriko diren, abuztuan jakingo du. Bueno, Enrique, eskerrik asko, sarien zaio ongo gara. Eskerrik asko zeuri. Sistema adimentsuak, tresna adimentsuak, aplikazio adimentsuak. Gero eta gehiago dira kanpotik jasotzen duten informazioaren edo estimuluen arabera lan egiten duten gauzak. Horien artean, lubrifikatzaile adimentsuak. Mondragon Unibertsitatean, eremu magnetikoaren arabera, likatsuago edo arinago bilakatzen diren lubrifikatzaileak ikertzen dituzte. Zalantzarik ez dago. Auto berri batean askoz gusturago ibiltzen da. Eta autoa luxuzkoa bada, hobeto. Erosoagoak izateaz gain, askoz leunagoak dira eta dardara gutxiago dute. Lubrifikatzaileei esker, besteak beste. Mondragon Unibertsitatean lubrifikatzaileak ikertzen dituzte. Lubrifikatzaile adimentsuak. Eragiten dien eremu magnetikoaren arabera, likatsuago edo meheago bilakatzen diren lubrifikatzaileak. Halako likidoei magneto erreologiko edo ferrofluido esaten zaie. Batak zein besteak partikula magnetikoak dituzte, eta partikula horien tamainaren arabera hartzen du izen bat edo bestea fluidoak. Ferrofluidoak dira partikula magnetiko batzuk gehitzen zaizkio fluido bati, eta horrekin aldatzen duguna da, gero eremu magnetiko baten barruan sartzen denean, fluidoaren reologia edo viskozitatea. Eta horrenkin fluidoa gehiago kontrolatzeko aukera daukagu. Ikertu beharreko fluidoa prestatzeko, lehenik partikula magnetikoak edo magnetita egiten da. Burdin ioiak dituen nahastea egin, eta amoniakoa eta azido oleikoa gehitzen diote. Ondo nahastu, berotu, berriz ere oztu, eta azido nitrikoa gehitzen diote. Magnetita egina dago. Ura kendu besterik ez da falta. Eta gero, magnetita hori gehitu egin behar zaio aztertu nahi den fluidoari. Magnetita da hain zuzen ere, fluidoari eremu magnetikoaren aurrean erreakzionatzeko ahalmena emango dion osagaia. Los fluidos magnetorreológicos es un fluido que está formado principalmente por 3 partes. Primero, que es el fluido portador, líquido normal, puede ser un hidrocarburo, agua, lo que nos parece. Luego, unas partículas magnéticas que lleva ese carácter magnético. Y luego, unos aditivos como surfactantes que actúan para mejorar la estabilidad de esas partículas dentro de este fluido. Entonces, la combinación de esos 3 componentes hace, cuando se aplica un campo externo, por ejemplo, el caso del campo magnético, el comportamiento reológico de este fluido pues cambia en función de este campo aplicado. Nolabait esateko, fluidoa osatzen duten partikula guztiak nahasita eta ordenari gabe daude. Iman baten eraginpean ordea, bai magnetita, bai magnetitari lotuak dauden gainerako partikulak ordenatu egiten dira eremu magnetikoaren lerroei jarraiki. Fluidoa erabat likatsu bihurtzen da. Magnetitadun lubrifikazio likido hau esaterako, badirudi solidotuta dagoela eremu magnetikoa indarrean dagoenean.
eremua indargabetzean soilik isuriko da. Siempre y cuando tienes un factor, un parámetro de control, siempre es una gran ventaja. Y por lo tanto, teniendo un parámetro que es aplicación del campo magnético, eso te da un poder de control tremendo frente a los fluidos convencionales, efectivamente. Fluido magneto-erreologikoa nola prestatu eta haren propietateak ikertzen dituzte, baina baita fluidoen aplikazioak ere. Fluido moda desberdinek motelgailu eredu desberdinetan nola lan egiten duten ikertzen dute. Bereziki, ikusgailuen motelgailuekin lan egiten dute. Hortik eskuratutako datuak, fluido normalekin lortutako datuekin alderatu eta modeloak hobetzen dihardute. Bueno, arlo askotan erabil daitezke, baina gure arloi nagusiena da arlo industrialian nola aplikatu horiek. Adibidez, motelgailuak edo amortiguadore berriak edo aktiboak nola sortu, eta balbula berriak ere egiteko edo sortzeko erabil daitezke, eta beste arlo batzutan. Momentu honetan gehien lantzen duguna da makina herramientarako kojinete inteligenteak diseinatzeko edo amortiguazio sistemak lantzeko. Hori guztia egiteko, zehatz aztertzen dituzte fluidoen propietateak. Eta hori laborategian ikertzen duten bigarren gai nagusiarekin lotzen da, termofluidoen azterketarekin. Izan ere, fluidoek magnetismoaren aurrean duten erantzuna ikertzeaz gain, temperaturaren eta presioaren aldaketen aurrean nola jokatzen duten ere ikertzen dute. Adibidez, eskuartean izaten dituzten fluidoetan, alboetako beroak partikulen fluxua sortzen du. Baina fluxu edo zirkulazio hori oso desberdina da eremu magnetikoak eragiten badio edo presiopean gertatzen bada. Orain arte egindako ikerketatan, presio atmosferikoan egin dira neurketak. Gure arloa da gehien bat esperimentala, eta momentu honetan ari gara hori presiopean edo presioak ze eragin daukan fluidoen osagaien banaketa horretan ikustia. Horretarako sortu dugu ekipamentu berri bat, 500 barretaraino lana egin dezakeena. Hainbat aplikaziotan bi ikerketa arloak nahasi egiten dira. Demagun lubrifikatzaile adimentsu bat erabiltzen dela, eremu magnetikoaren arabera lan egiten duena. Baina egoki lan egin dezan, oso garrantzitsua da magnetita partikulak ez prezipitatzea, eta fluidoan ondo banatuta egotea. Bada, hori, temperaturaren bidez lor daiteke. Beroaren bidez, partikulak etengabe mugimenduan aritzea lor daiteke eta. Laborategian prestatu duten ekipamendu berrian, nahaste konplexuak presio handian jarri eta temperaturaren aurrean zer nolako portaera duten ikertzen dute, ondoren, ezagutza hori fluidoen garraioan eta petrolio putzuen barruko dinamikaren azterketan erabili ahal izateko. Orain arteko ikerketa guztiak presio atmosferikoan egin izan dira. Munduan beste inon ez baitago presio handian termodifusioa ikertzeko ekipamendurik. Hain zuzen ere, maiatzaren 29tik ekainaren 2 termodifusioaren nazioarteko 7. kongresua Mondragon Unibertsitateak antolatu du. Eta bertan plazaratuko dituzte beren ikerketen emaitzak. El Periódico de Cataluña bi hizkuntzatan kaleratzen dute egunero, gaztelaniaz eta katalanez. Hori egiteko ez dute langile kopuru bikoitza. Haien sekretua itzultzaile automatikoa da. Egunkaria gaztelaniaz idazten da, eta itzultzaile automatikoak katalanez jartzen du. Zuzenketa gutxi batzuen ondoren, bertsio biak prest dira kaleratzeko. Kataluniako egunkariaren kasuan, itzultzaile automatikoa ezinbesteko bilakatu da. Euskararen kasuan, baina, oraindik pentsa ezina da halakorik. Hemendik aurrera ordea, aldatu egin liteke hori. Gaztelaniatik euskararako itzultzailearen prototipoa kalean da dagoeneko. Bai, Pentrat aplikazioan sartzeko, sartu behar dugun helbidea da irubebikoitz.pentrat.org, edo bestela Google moduko bilatzaile batean Pentrat jarri ezkero bertan azaltzen zaigu helbidea. Hasieratik hasteko, testuen itzulpenak, hemen testu hutzak itzuliko genituzke, eta
lehenengo aukeratu behar dugun gauza izango zen iturburu eta xede hizkuntza. Kasu honetan, gaztelanetik euskarako norabidea aukeratuko dugu. Ondoren, hitzez ezagunak markatu azaltzen nahi badugu, hemen aukeratuko dugu, eta horrekin, behin itzulpen egin ondoren, hitzez ezagunak asterizkoz markatuta azalduko zaizkigu. Ondoren, itzuli nahi dugun testua idatziko dugu. Eta, azkenik, itzultzeko botoia sakatuko dugu. Itzultzeko botoia saka ondoren, ikusiko dugu nola hemen azpian azaltzen zaigun itzulpena, Teknopolisentzat itzultzen ari gara, eta kasu honetan Teknopolis hitza ez du ezagutu sistemak. Euskara, katalana, gaztelania eta galiziera. 4 hizkuntza horiek bat egiten dute itzultzaile automatiko honetan. Hala, galegoa gaztelania